Gusanila hartzen abil, hasi aurretik. Orduotan, zer hartuko dugu ba? Ez, bai dino, dia hone betekadak eta zure sopatxuri itxaroten, ala ere. Nik egiten dudan zopak alere betekadak eta pixka garbitzeko ez du balio, Ze nik egite dut oso kargatua. Egingo izut batxuri zopa diuretikoa, egingo izut. Hori ere egiten badakit. Ala ere, zure berak atxizopie ez arrotu. Zer, arrotza apurbet eta makailo apurbet. Eta urdaiazpiko apurbet. Urdaiazpiko bai. Mendia ondartza dena sartzen da hor, Horra itxita boina. Hori ba. Horrelako bat ondo datorkit. Bale, ondo datorkit. Eurek hemen egotie. Datozela gure lehiakideak, hau pasuek! Gabon! Zaiotaton, Izarrotan Joseba, Inez eta Olar. Peña eta Jon, Gabon! Gabon. Hasi gara dieta diuretikoan, sopak eta hartzen? Bai. Ikusten da. Sasoi ederria. Sasoia. Gure veteranoak, 6. saioa, Pello Jon, erantzunkizuna da? Gero eta pixu gehiago dauka honek, edo gero eta beto? Bueno, gero eta hobeto espero, baino erantzunkizun ere bai. Naizu gehiago, baino, hemen lehiakideke jende jatorra eta laneako etorri dienak, eta, bueno, saioko gea, baino... Diplomazia. Bai, arrazoi. Oro zuek pertsona arduratxoak zarete, erantzukizunak eta hartzeko arazorik ez? Bai. Bai. Oso. Argi dau, Ez dute erantzunak garatu nahi izan. Ez bai, argi dau, baiet. Argi eta garbi. Bai. Erantzuna da, bai. 2.250 euro. Bai. Ondo, pilatuta, hori oso ondo da, usai egunetan. Arduraz erabili diru hori, Bai. Kasunetan, baiak izan dira, bai. Bikote, ze placer, zuek barriro ikusti, Gabon, ongi etorri. Eskerrik asko. Izarrota Joseba, Gabon. Gabon. Zemuz? Ondo. Gogokin. Bai, hori behar dugu, Bai. Bueno, eta gogoaz gain, diru pixka batera irabaziko bagenu. Bueno, momentuz, 3. saioa gurean. Bai da. Sokatirar arteko bidea ezagutzen dugu. Bai. Falta zaigu hortik aurrerako urratzea, ez da? Finala. Bai, gaur, aldeko giroa dauelako izaro? Bai. Bai, aldeko giroa dako gaur. Zergatik? Zergatik? Animazio grada, handengoa. Animazio grada, handein darrak. Ba, ikusten da ze animazioa. Animazioa hori ba! Ensaiatzen. Andoainik, Greziara iristea da asmoa. Zer dela eta berrituko ditugu kontu horiek izaro? Ba, Mamma Miako grabaketa puntuk ikustea eta. Mamma Mia pelikulak zuen bizitza aldatu zuen, hola bait? Bai, ez da? guztiz. Zuen bizitza da Mamma Mia aurretik, Mamma Mia ondoren. Hala ere, egingarria. Eskerrak erastunan jauna edo ez da nizan. Zeranda berrira edo zumbiarra. Vale. Joseba pekatu bat esangot. A ber, saiatu nahi pelikula ikusten da niretzat ezinezkoa. Ezinezkoa da. Bai. Ezinezkoa da maitzie. Nor da ita iruretatik? Vieja... Nor da? Chris Brosnan? A ver, spoiler iteko tan... Vale. Errespetu gehiagin diote. Filmari. Vale. Bukatu pelikula, elazki. Hombre. Musikal bat, Jesus. Guk ikusi genuen DBH irun, edo. Begira, ze ondo, ero. Izarrota Joseba, animo! Zerte. Inez eta Olatz. Kontuz, Inez Olatz honekaz atletismo egite dutelako. Ikusten da, Inez Olatz zeitxura. Inez, non izanto ziren? Legitzotik. Olatz gogotxu? Bai, gogotxu. Eta azkanien Inezek ekarri zaitxu miluzera. Bai. Zeran da kontu hau? Ba, ondara urtebi edo ezan eutzan. Urtebi, Bai. Urtebi tiraka, Da, Bai. idatzi iban ganera miluzera Bai, etorreko parte dela, eta hartzeko. nik ez. Pasan urtean ostara be. Barriro. Eta urten ba, Hirugarrenean. lortu dut. Eskerrak. Bai, Eskerrak. olako batean. Eskerrak, olako bizitza ederra. Hala ere zu Olatz zara erdi lekitxarra erdi? Bueno, tolosarra nazela ez dautzuz, baina lekitxarra naz, baina ama tolosakoa bai antxen. Kombinazio garaile hori, Kombinazio hori. Inez fisioterapeuta. Bai. Eta? Lanien eta? Ondo bai lekitzon, biharrian. Bertan? Zer? Bertan, lekitxo bertan. Bai. Ondo. Gustora. Lan asko daue, lan asko daue. Gauza gehiago. Bai, gauza gehiago. Gero eta fisioterapeuta gehiago hori ere egia da. Bai. Baina, bueno, zuena, ona da zuena. Bai. Zalantzari gabe. Atletismoan zertan aritu izan zareten eta? Bizdo batera entrenate genuen, triple. Jauzi iruko Bai, hitza? jauzi iruko hitza. Benetan, Bai, hemen marka bat hau, 12 metro. Hori Inezek. Inezena. Bai. Jode, Bueno, Ondo. prozesatuko dugu informazioa hau txalo bat marka horri, mesedez? Zehazte? Gero zakin neurtzen, zeda, 3 salto eta gero eta
Hori guztira neurtzen da, 10 metroak. Bueno, bai, hori jartzen badu nor finala da nien, etortik bazatoz, Ez da txarra, bi, iru. Zakua irabazizkero. Horixe, irabazten da, bai. Ondarra jarriko dugu, amaira dara. Bai. Sopolita eratuko da, izuko. Inez eta Olatz, urduritasunak endu, eta lehian gozatu asko, eskerrik asko tortziarren. Urduritasunak endu, eta orain jarri berriz ere, izan ere, erne, miluzen, zakuan, jokoan, 19.000 €, eta 50 €. Eta honek ere aktibatu du publikoa. Ondo? Aita Larramendik azolako lagunak andoainik. Nietarrik. Ojo naizela. Zendo, esan zuen, 19.000. Bai, eske bere garaian speakerra ere izan izen, eratu zait eskola hori. zer zai, irratiko, Bai, noski. Bale. Bai. Gazte irratian. Inez Olatz, zuek erabaki, zertan hasi nahi duzue? Fotokumeak. Argi eta garbi, Bueno. Olatzek hori ere zuen garbi, 3 urte dara matza pentsatzen, ze aukeratuko dut? Fotokumeak zuentzat, Pello eta John entzat. Pello eta John, ikusi makusi. Ikusi makusin, oso ondo? Ondo? Bai. Zaro eta Joseba, triboaren berbak zuentzat. Pello John, bista zorrotza, azenarioa jatea komeni. Bai. Ez, bistaren zato oso, na? Ni banabil aspaldi honetan. Bai? Bai. Oso ondo? Benetan? Ikain? Dietaren parte da. Zuek? Bai, biztantzako eta bestela honeak azunarega. Beka, ba, aurrera mesedez. Pello Jon, hau etxaizuen elementuak. Animaliak, oreina, xagua, arranoa, kamelua, zerria, errinozeroa, arraina eta krokodiloa. Begiak erne, eta guazen demora, Pello. Zerria. 5. Oreina. 3. Xagua, Jon. 2, Krokodiloa. 7, Errinozeroa, Pello. 4. Gamelua. 4, Arraina. 1, Arranoa. 7. Zerria. 2, Oreina. 3. Xagua. 2, Eta guazen, krokodiloa. 6, Errinozeroa. 6. Gamelua. 4. Ondo, arraina. 7. Arranoa. 5. Zerria. 5, Oreina. 1, Xagua. 2, Krokodiloa. 6, Pello Jon dana ezin da. Ez. Lehiakiri guapuenak zarie, punturik ez. Geriturik ez. zer zerkati behitu. Zer. Dana ezin da bizitzan. Azenarioak erosi da jan ere egin behar dira, Dios. Bueno, animo. Zaro eta Joseba. Egoten zaria ikusten esate baterako seguraldi egingo du Euskal Herrian eta Grezian. Claro. Javi ikusi gara hau. Ondo. Maleta itekota. Hori da. Beti. Han eguraldi ona beti. Beti. Azken aldian arazuek lehortik azeta be bai. Erne, honei ia igual. Kontuz, tribuaren berbak, zuen jakintza, ia onerako bada, badatoz. Berbak, fenomeno naturalak, izaro, denpora. Lur jauzia, Luizia, sumendia, Garmendia, lehortea, Idortea, izostea iparraldean. Zoperna, Lur jauzia, Luizia, sumendia, Idortea, lur jauzia, Luizia, sumendia, Garmendia, lehortea, Idortea, izostea iparraldean. Uztargia, Lur jauzia, Luizia, sumendia, Garmendia, lehortea, Idortea, izostea iparraldean, Ormatea, trumoia, Inustoria, osondo, ostadarra, Uztargia, tximista, Nafarroan. Zoperna, Ai, lur jauzia, Luizia, sumendia, Garmendia, lehortea, Idortea, izostea iparraldean. eh, Ormatea, ai! Bueno, Inusturia, justurize, Bai, zuek ez da? bai. Eta gero gustatu zait, sumendia Garmendia. Bai? Aitziber Garmendia. Hor Ondo, ulertu ditut bai, gauza asko. bai. Bera ere, erupzioan eten gabe. 3, azkenean bikote, 30 puntu ondo dago. Inez eta Olatz,
Zuek lasai, baina iritsi da momentua. Hemen bertxotan hasiko gara, ondo ez da? Bai. Bertxo puntua garrien Bai, momentua. ba. Festazaleak, zuek? Bueno. Bueno, bai. Bai. Txirritatxok jai jakin batzuei buruzko bertsoa ekarri du. Ze jai? Hori ez ditut esango, noski. Bertsoa osatu eta argituko dugu. Hemen txehitzak eta oinak. Eta guazen. Gabonak daude nahiko. Urbil. Kendu genuen. Atorra. Donostian eta Azpeitian. Jada. Jada. Atera dute. Danborra. Rata planotxa toki. Guztitan. Izan daiteke. Gogorra. Ondo. Egun osoan gelditu. Gabe. Hortako hobe. Txistorra. Ondo? Itzuri ebentzen. Gabonak urbilizatea igual. Ia, ikusi egingo dugu. Horitxe. Gabonak atzean utzita, zazpioz ondo, 70 puntu lekeitzera. Pello eta Jon, Bai, markagailua triste. triste. Behar du argi pixka bat horrek, Bai, Beteko dugu puntuz, Bai. Pello, leku hartzeko. pronto. Pronto, hartu lekua da. Imitziak egiteko prestuek, Zer eta Joseba bestaldean, hor txiru kontzeptuak. Goazen, demora. Karate. Karateka, judo, Ba, zer da? taekwondo, Ez karateka. esan duzu, Bera Karatekaria. karateka oso, no? Bai. Karateka. Zorria. Zuaitza, palmera. Kokua, Gerezia. Pipa. Ez. pipa, eguzkiloria. Ez. Ez. Gerezia. Ez. Itxarra. Ez. Gereziondua. Ez. Zea, pikua. Ez. Sagardua. Amatxa, Ez. matxondua. Ai, falta dana. Ondo? Zea bota. Zer da? Zer? Esan? Joseba? Pipa, azala. Ez. Jos, ondo ari zen, Hirugarrena. Multzikatu. Hirugarrena. Dai? Polizia, lapurra rapatu. Polizia, polizia ezkiaren atzetik eta azkar. Venga, zer dadi? Zer da? Edateko. Edateko. Ahoa, Basuan, basotik hartu. Azeituna. Bai. Zehaztu! Azeitu Oso kanpo. Bakatu, Izara asmatuzu! Bai. Barra, hau da, ja, orain. Denboraz kanpo, Vale. eta gainera, Pello, bukaren... Bai. Ahoa ere, berak oso nahi ditu keinu guztiak, baina tematu gara hor gereziekin eta pipekin eta... Beste diak oso ondo. Bueno, orduen izarontza galdera, zeituna berdiak edo baltzak? Edo danak? berdiak. Ondarrunda, berdik edo berde-berdik. Bi motatakoak omen daude. Zakit, datu hau eta gero. Eta lekeik arbizek hablan. Ez Bai, bai, ez bueno. da horrela. Ederto, berrogeina puntu. Zeozer. Inez, abak. Berde-berdik, ez duzu probatu sekula? Bai, berdia, pai. Bai, zuba diozu, bai, Antxon, Ondarra nahi duzuna. lekitxo beste. Hemen garrantzitsona da zupozik egotea, Antxon, beraz. Izarro Joseba, imitziok egiteko prest? Bai. Hartu lekua ba, lekitxarrak bestaldean. Atleten abiadura behar dugu hemen, Bai? Guazen demora. Ordenadora, teklaua. Ondo? Ordenadora, tableta. Ez? Bia, imprimidu. Ba, zer da? Impresoria. Hori da, imprimailua, bai. Apa, Joseba. Txikiza. Ondo, bueno. Zer ari da? Lego bat montai. Bikain. Ai. Oso ondo, Futbolistak Bai. regatea iotzo, falta iotzo. Baloiak kendu, Ze bi postu? Defensa batek aurrelari bati Zer? baloia kendu dio. Jode, bikain! Hobeto ezin! Itxaron, horatz asmaten oso nada, bai, Itxaron, Joseba ikusten zan. Ikusten zan hor, zeitan zen, aurrelaria, eta... Futbolzaleak, zuek, bikote? Ze? Futbolzaleak? Bai. Nahiko. Bai. Realzaleak? Atletik ezala. Bai, Bai. Izarok Reala, Joseba Atletik? Bai. Bueno. Ala ere, Zer? txiste bat, ez ebez. Danak, 70 puntu! Gaindituta daku.
Noski, ba. Claro, hori da. Areriotasun hori, dena Claro, naia claro, gara. Jon claro, Maiak esan zuen claro, hori, bai. claro. Esan zuten gauza gehiago ere Jon Maiak, baina denak ez ditugu zerrendatu orain. Inez eta Olatz, prest imintzioak egiteko? Bai, honetako, Hartu ba, Pello eta Jon, bestaldean. Usain zait Jon esatea gainera, Bai, igarritzut, Bai, ez da. hasieratik. Bost aniz esan dudanean Jon, nabaritu duzu ya. Denbora, animo! Hau miluze, Telebista. batoa pertsona. Atera kanpoa. Ez. Kanpoa atera. Zer dabil? Ea Inez, keinuren bat horrela. Hemen nago, hemen. Bai. Hemen. Hor. Salto, jun. Bai, bueno. Aldatu, bidaiatu, kanpora. Bai, bidaiatu. Bidaiatu. Espaziora. Ez, bigarna. Urruti. Ilargie. bero. Katalejuk. Bero. Astronauta. Bueno, Ilargie, Nave eguzkie. espazial. Marte, Bero, Jupiter. peio. Marte, Jupiter, Saturno, bai, Urano. Saturno, bai. Bi pertsona Izketan. izketan. Bai, Elkarrizketa. Bai. Elkarrizketatzailea. Zehazki. Elkarrizketatzailea eta elkarrizketatua Baina- irratin. Non? ez, Telebistan. Meikua. Kontsultan. Epaiea. Isuna. orokorragoa, Tratu bat iken. Elkarrizketa serena. Elkarrizketa, zerena. Aukezlea eta... Lanekoa. Laneko elkarrizketa. Bai, Denboran bidaiatu. Bai, denbora pixka bat. Horrela, denbora denbora bidaiatzea, bidaiatu, edo. Ai, ba. Aukera Ai, banez gero, denbora. Pello Jon, denboran. Aurrera edo atzera. Ni atzea. Ni be bai atzera. Bai, Ni be bai atzera. Bueno. Zuk zalantza. Bai, ni ondo nago hemen, esan, Ja, ni be bai, baina Bai. atzera Ni atzera eta dudik gabe. ni be bai. Bai. Da ikusi, Zer, Kontatzen dituen gauzak eta... bai, nik pertsonaia historiko batzuk be bai. Bertatik bertara, holan. Bai, Nik ondo. atzera egin eta kikek eta ilaskik miluze aurkezten zutenean, eta... Hoi nahi eran endakek. Ei, denboraren makina hori, asmatuta dago, Inez eta Latz, aurrera edo atzera. Nik atzera. Atzera, nora? Oh. Aldan lekure. Atzo, azu ditzaidan gauza bat, eta ondo legok, Bat, hogeina Venga, puntu. venga. Txista nahi zen da? Ondo, ez da? Ez que oso nahi zen Grasko, da. eman elkarri. Bai, Bake, jaun Andreok. oso nahi zen da. Eroglio dator, Erne, Eroglio lanien dau. Beti, ez da? Besterik, honek ez da, bizitza sozialik ez da guata. Ez, gabonatan arazo bat, Bai, da bajan egon da. Bai? Eroglio? Bueltatu da. Zakit. Igual bajan egon da, eroglifikoak ere erraztuko zituen pixka bat. Zuk uste? Egietasun. Ez, Zuk uste? nik uste ez, bai ez dakit bueltan badau. Nola? Fistula bat. Jo, Peio denbora eta asko, Jon. eserita. Bueno, Peiotasun, eroglifikoak, lehenengoa hause denbora. Paradisu fiskala da. Suitza. oh, Osondo, bikain. Giztegien berbazko, zu hitza behar genuen, erto, suitza, ondo. Bikain. Irudin manoa botata, Jon ederto. Hor. Suitza nia badau, Bera? zu badakizu miluzetik badabiela tiki-tiki. Ma sekretu. Zakuan eskua sartzen eroglio. A ber, suitzan badau. Pello Jon, bigarren eroglifikoa denpora. Gorde berokia, Venga, hasi. Armairuan. oso ondo. Jo! Ona! Baina gorde berokia. Arma, hitza daukagu erditik zatituta, arma, azkena behar dugu, arma hiru dauz, eta han, arma hiru han. Oso ondo. Erakustaldia, Ondo. Bai, biti, bion puntu. Ondo. Ondo. Aurraldi erra. Ondo. Erakustaldi entzun du, Izaro eta Joseba beste horren besterako. Gehiago. Espero dugu, a ver. Prest? Bai. Bai. Lehenengo eroglifikoa, bikote, denpora. Basoan ikusi dituzte. Piztiak. Bai. Pi, eztiak, ekenduta, eztiak, piztiak. Oso ondo? Ez izaleak, bikote? Bai? Ez, ni ez. Ni bai. Begira. Aneu bez? Ez, Joseba, ez? Gozoegia iruditzen zait. Bai, oso. nobedi bai, bai. Zarri antzakona. Bai. Nire gustatzen zait azalean igurtzea ere, gustatzen zait horrela. Da gero txiguagoa batako zu. Irudi hori. Bigarren eroglifikoa denpora. Ez urbildu nigana, ze aktore da? Urra, Efron, Zac Efron. Bale? Zakurra. Zakurra. Bai. Urra, ikusten ditugu, eta uretako bat berezia da. Zac Efron, Zac urra da.
Txakurra. Ez urbildu, nik esan diot. Urbildu. Geztia dagoen legura. Egun puntu bikotea. Hori ere... Ondo. Inez eta Latz esaten, 2 urte zain honetarako. Bai, ez da, hau zen, Hau zan, Bueno, etorri... gehiegi itxaroteak hori du, txarra. Hau entzun behar, bueno. Ondo, gustora izarete? Bai, ondo. Segi ba horretan. Eroglifikoak neskak, lehenengo denpora. Nondik zatoz? Ondo. Ez. Ota beste zer. Ondo. Ez. Tik. Bale. Otik handikan. Han baderantzunaren zati hobe bai. Oetatik an. Ondo. Ez. Ikusten dugu hori eta tik keinua batera dauz. Esku emoten on eta tik dira. Orduen anoetatik. Osatu ezkero berbetan gabiltzena. Ondo. Zaien eginda tik atarata, o atarata, an atarata, hau paneskak, Amak bazekien, olatz. Tolos ondoan eta, bai, bueno, eurrengoan. Bigarrena denpora. Ikusgarria da benetan? Pi Bai? unean. Ez. Bidean. Bale, egin eragiketa. Pi midean. Bai? Midean pi. Ikusgarria da benetan, pi midean. Piramidea. Bai. Pira doan bide bat da. Pira, bidea, aldatzen du. Begaitxik, piramidea, oso ondo. Ez izizu oso xamurra jarri erogliok, Talere bat, asmatu, ondo. Berroita garpuntu. Zazpikitxo bat, Ilazki, aurrera egin horretik, bai. Garazi bidali dugu eta eskatu ditan, Jon. Bueno, hartu Urte arnasa. barrion zazpikizeri bera. Noski. Izu egonelak ikusi da, gurekin gogoratu eta bialdu. Berez, bueno, guk desio duguna da, alakorik ez errepikatzea, ez da? Bai, Baina, 2025 ere tamalez, zorionez aldi berean, emango dizkigu horrelako batzuk, hau mardula, A ber. Oharra bidali digu. Erabiltzaile guztia. Ondo hasi gara, Ondo. 2 puntu. Azarago 28 ostegunean, arropa aldatzen joango dugu. Osondo? Horrela mesedez aurreko egunean barruko arropa guztia kendu, bueno, eta giltzak atean utzitzen ditugu. Bueno. Ez da oso argi geratu, Alere gero. plana oso nada. Barruko arropa guztia kendu, Bai? zertaz ari gara, ez da? Eta jarraitzen du, ere eskatzen dugu, azarako 29 ostirala, 6 eta 7 tarteko, Ondo? hauek kentzea jartzea, Bale. eta Vale. dena zuzen dituela egiaztat. Zer da, hau? Eta amaitzen du gainera, han egongo gara behar baduzu. Bai, beharko dugu. Txalo, gero bat, eskerrik asko. Beharko dugu, zer bai. Barruko arropa kenduta jendean, jarri kendu. Bai, Biego atera. tita, kendu jarri, kendu jarri. Hori, egin dezakezu orain? Bueno, ondo, aukeran. Biluzeko eskuaren deia darra, mesedez. Omain! Jop! Atxe! Apa! Hola, hola! Ona! Ondo! Aurrera miluzak eskua. Bai. Komo baina jarri kendu ez, jarri, Jarri. Aldela. Jarri. Baizta? Aldala, bai. Hor. Eta puntuak ere irabazi. Bai. Bazen? Remi bazekean. Lehenbizikoa. Nola egiten duzu hain leunak edukitzeko? Epa, ikusi, Zuk bai, Bai? Ondo, eskofinek. Ze zenbaki du argazkian agertzen den 2 pisuko Airbus konpainiako hegazkinak. Ze modelo edo da legia. 7 3 8 0 5 0 1 6 6 6. Airbus? Bosteunda bat. 7 380. Haupa. Ez da aukeran, imaginatu 666, Denakan. Zelan dakizu. Ez denukela nahi, hegazkin bat hartzera joan eta negi zeduna ere, baina... Ondo. Bokala? A. Zaldi bira buelta, entzun? Zaldi gainean, tipitapan eskatxa alaia, aurkitu nahirik, tipitapatoki lasaia. Ze telesaien sintonia da entzun duguna. Captain Planet, Heidi, Pipi Kaltzaluzeen eskatxa zalduna. Pipi kaltzaluzea. Pipi kaltza luze, Tradarik, Pipi kaltza luze, Onena? zaldiz etorri. Zeia eta Jon Barreka,
ezagutu dutelako, bai, Joseba letra dana. Bai, ez da? Oso gara nintzen letra txikitan, dana, bai, bai. Joseba kantatzen. Ondo. Bokala, Pello, Jon. Eta aurrera? Hauetako ze aktore jaio zen lehenago? Elena Irureta, Ane Gabarain, Clara Badiola edo Iñaki Irastortza. Elena Irureta. Errebotea? Bai? Clara Badiola. Ondo. Bokala? Nola egiten duzu hain leunak edukitzeko? Aurrera, ez da? Bai. Entzun hau ere? Egulakoa. Nola du izena? Europe taldearen abestiak. The Final Countdown. Is it a Dabitu ni autodidakti nintzela. Eta pianoarekin? Organotxuaz. Tiroriro. Do, si, la. Bai, hori da. Do, Solfeatuta, mi, fa. La, sol, fa, la, sol. Ekarri teklatu bat, mesedez. La, si, la, sol, fa, mi. Eta hori da neukatata. Claro, es que... Bokala. Ba, bota dute. Markatu, kantatzen egon nahi Beste bitzazken. bat botako dena batu, Bai, ez da. Askatu nahi duzu edo azken errondara? Bai, Bai. saia bingo baitu. Bega, ba, saiatu. Igeltxero eskufina lana besteek egina. Ala esaten diaten niri ere. Pei hori bai. Togo dina! Oso ondo! Galdu dira. Ederto, Izaro Joseba. Zeuen txanda, bigarren eskua zeuena, honela dio. Kantu honek oilo ipurdia jartzen dit. Hauetako ze markarekin lotzen da argazkiko pizgailua. Zipo. Han. Baukazu bat? Ez. Baina bakite idala. Bale. Lasai. Ez urduri jarri, Sasoi baten Ez, nik erre, ez dut ere, ez. Bokala? No, marihuana zen, non? Entzun hau. Kantatzen ze talde entzun dugun galdetu behar dugu. Otxote Gaztelu, ene kantak mocedades haurtxokokoak. Uste, baietz. Mocedades. Mozetarrak. Ondo, Hau ere, Mamma Miarekin batera? Mocedades? Mocedades betiko. Bai, niretzope bai. Bokala. Mocedades? Danatak itzez? Beste galdera bat, Izaro Joseba. Nola du izan argazkiko jakiak? Ramen, poke, konsome, bouillabaisse. Zer? Esan? Zeuk? Bouillabaisse. Bouillabaisse izan oso ondo. Ez du itxura txarrik, Eta beste bokal bat? Kantu honeko oilo ipurdia jartzen dit, entzun hau. Oso ondo Izaro, hasi zara, ez dakit berandu izan bada. Zenbat aldiz entzun dugu Give It Steve Millerren kantuan. 22. Ondo. Asko ziren, bai. Bokala? Saiak ere da azken erronda. Azken erronda? Ez, bakat. Bai? Venga. Bale, ba. Musika gustuko ez duenak bizitza tristea du. Triste bizi, naiz eta... Hau pasu, Xabier Lete musikaria zen, ere triste. Hai, lordez! Azken bokalaren bila, bai, lekitxo, animo. Nork egin du botaka baino ontzian? Mesedez, Hau argitu arte ezkoaz etxera, nola du, abizena, Teknopolis saioko Iñakik, Tapia Leturia Laja Landakan da.
Bai? Leturia. Ederto. Do. Bokala? Ah. Bueno, musu handi bat Teknopoliseko lantalde danari. Oso jatorrak dielako danak. Bai. Da gero gu bizilagunak gara. Artefaktu eta Teknopolis utxe zuten gara. Bai, lagunek gara. Bai. Aurrera? Ze talderen bertsioa, ze 2025 ere jarraituko du, noski. Adimentxu kontratatu dugu? Bai. Ze talderen bertsioa sortu dugu Adimentxuk. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas. Lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz bada garaia noiz bait ezagun. Duda hori galedo irabaz. Ona, urtz egan, oskorri, etzakit. Oskorri. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas. Lan eta bizi euskaraz eta hortara Batxata bat, ondo. Polita, polita. Bokala, bikote? Fede pixka batekin, Bai. Aurrera. Ara, muskuluaren inguruko baiezapen hauetatik zein da faltsua? Orduko 8 litro ur filtratzen dituzte. Ez dute sexurik, 70 urte arte bizi daiteke, edo zuriskak arrak dira. Zein da faltsua? 70 urte arte bizi daitezke. Nebre beste? Bat faltsua da. Zuriskak arrak dira. Ez dute sexurik. Argazkia pista bazan. Egia esan. Itxura horrekin sexurik Bai, ez, hori bai, pegatu da, ezta? Bokala? Izaro Joseba? Ez da Hori hori? ez dago. Probatu nahi duzu, alere? Azken ez da. Ez. Aurrera ba, Ines eta Olatz. Zeitz estali dugu Günterren Ding Dong Song kantu honetan. Oso ona, Non bizi nahi? Zein da? Maitralala. Zango. Oh, you touch my tra-la-la. Gero zer den? Ba, muskulu bat. Atara argi eta kontua, garbi. guai, noski, Muskulu bat detrala. argi eta garbi. Marinerara. Bai ba, bai ba. Bokala? I. Nork egin du botaka bainuontzian? Eta alegin duen Ia ba. Azken freskagarria izan zen kalte egin zidana. Betiko moduen. Azkeneko Coca-Cola kalte Betiko moduen. egin Oso epezida. Ba, komodina banatu ditugu, bakoitzari berana. Ze lehiakide honak, markagailuak, 200 eta komodina zaldirian, Antoan 380 eta komodina, Lekeizo 300 eta komodina. Gauzatxo bat aitortuko tzuti, Proba hau eta gero, talde bat agurtu beharko Bai. dugulako, pena hundiz esango dugu, sei atorrak Pena. zarien danok. Pena. Oso gustora gauz, Beti izaten da, gaur gehiago. gaur gehiago. Bai. Peio Jon, zeuek erantzuten hasi, Asiako hiriburuak dira, lehenengo rondan. Taulan, agertzen direnak, Sana, Kabul, Dhaka, Beirut, Nuakxot, Jakarta, Riad, Wuhan, Hanoi, Esen, Damasko. Bota bat. Kabul. Afganistango hiriburua. Izaro Joseba. Beirut. Libanokoa. Ines Olatz. Zana. Yemengo hiriburua. Peio Jon. Damasko. Sirian. Izaro eta Joseba. Jakarta. Indonesian. Ines eta Olatz. Riad. Saudi Arabian. Peio Jon. Dhaka. Bangladesh.
Azkena? Komodina. Komodinakio, Hanoi, Vietnamen. 250 puntu, hango gainera. Seguro zarete. Afrika eta Alemaniako hiri Wuhan bazan, baina hiriburua, ez da? Osondo? Izaro Joseba, bigarren errondan, luzera unitate edo neurriak dira. Jarda, akrea, azbetea, bara, argiurtea, brasa, estadioa, galoia, angstroma, paskala, legoa. Jarda. Ingelesa, bai. Ines Otolatz? Azbetea. Telebisten pantalla neurtzeko, zaterako. Pello Tazon? Osan, bara. Entzinako luzera neurria, bai. Argiurtea. Ondo? Ines Otolatz? Braza. Braza bat, metro eta 77. Pello Zon? Nik paskala zagunean. Paskala. Luzera unitate edo neurria. Nahi dekeda. Ikote? Paskala. Presio unitatea. Izaro Joseba? Estadioa. Antzinako Greziako luzera unitatea. Ines Olatz? Bat falta da bakarrik, ez? Bi. Bi. Bai, hori. Bota. Galoia. Hau, edukiera neurria da, ez luzera neurria. Izaro eta Joseba? Angstroma. Planto egiteko aukera edo osatu? 70 puntu daude. Planto. Osondo, Legoa zen beste zuzena, 70 puntu zuentzat. Ines Olatz, 3. taula eta itsasoen izenak dira. Itsaso hila, itsaso dorikoa, itsaso zeltikoa, adriatikoa, zuria, urdina, kaukasikoa, horia, beltza, baltikoa, gorria. Beltza. Pello Zon? Itxaso ia. Gatzatu, no, bai? Izaro Joseba? Baltikoa. Ines Olatz? Adriatikoa. Go. Pello Zon? Itxaso gorria. Izaro Joseba? Kaukasikoa. Ez. Ines Olatz? Horia. Itxaso zeltikoa. Zuzena da? Ines Olatz? Komodina. Urrezko komodina. Noski ba. Urrezko komodina. Eta aurrera! Itxaso zuriari esker, 150 punturekin aurrera, lekitxarrak. Markagailuak 220 puntu, zaldibian 600, Andoanen, Lekeitio, 250. Pello eta Jon, txalo bero bat, ediko ze honi, Oso miluze honak trebeak noski, biztan dena. Zein guk zuek barik orain. 6 saio. Aurrea zeituko doanek, oseak. 2.250 euro irabazita, oso finaritu zarete. Baina batez ere oso jostari, eta eskertu dugu pile bat guke. Zuma barre egin dugun zuekin. Bueno, Pello eta Jon zemuzko esperientzia. Oso polite, oso ondo. Bai, jende arrastatu dugu baita eta guztua. Eskerrak eman parte hartzean usteatik. Eman diguzuen harreragatik, hemen azkenen famili oso politiak ezue. Eta eskerrak eman baita ere, egiten dezuen saio ederragatik, bai euskara, euskal kultura, euskal herriarengatik, egiten dezuen lanagatik eta sei aurrera. Hau dana da posible, zeuen moduko lehiakidiek datozelako. Pello Jon, hau pasuek, 2.250 euro! Zaldibiar bihotzekoak. Bai, eta Joni musu handi bat, bai. Oso onak. Finalarezietan gara, Izaro eta Joseba. Grezia urbilago. Grezia urbilago, Grezia usaina dago. Ondo, entzuten daia, jorroña.
Lekitxo, zuek pozik, ez da? Bai, Oso ondo. Oso ondo. Olatz, orain arte ez nahi seguru, baina orain bai. Eskerrak 2 urte eta gero etorri garen. Hori ba, merezi izan du orain ofiziala da, ez da? Zelan da hori, ez tozturteten? Jogurre eta Greziako musaka zer da? Musaka? Bai, Zer? Hori egiten da... Barazkiz ez zelan da? Berenjenarekin. Berenjeni. Albertzinia. Bai. Albertzinia. Ondo. Albertzini bat jokoan, ez diru asko dago jokoan. Beraz, tira! Sokari alde batera eta bestera. Andoindarrak puntu gehiago, beraz, lekitxarrak erantzuten. Lehenak, hartu lekua eta goazen soka tirara. Denbora. Nola dute izena film txarrenak saritzen dituzten anti-Oskar sariek? Paso. Ratzi sariak dira. Zer biderkatu behar duzu laurekin 32 emateko? 8. Boi. Urtarrileko ze egunetan hartzen du kargua Estatu Batuetako presidenteak? 16. 20an, fruitu lehortzat hartzen den ze lekale azten da lurrazpian. Lista. Kakauetea, ze hiriburutan jaio zen Mikel Laboa? Donostin. Donostian. Gipuzkoako zein eskualdetan dago Legorreta? Paso. Goierrin dago. Zein markakoak dira Xperia modeloko telefonoak? Paso. Sony. Zein da Poloniako hiriburua? Varsovia. Bai. No. Zertan transformatzen zuen Midas erregeak ukitzen zuen guztia? Urrea. Ondo. Gaur astelena bada, ze astegun da herenegunen aurreko eguna? Ostirala. Ondo. Nola deitzen zaio apendizearen anturari? Apendizitisa. Bai. Zer irakur daiteke gelditzeko agintzen duen trafiko seinalean? Stop. Ondo. Zer herrialdetan dago Asuango urtegia? Paso. Egipton dago. Marinelaren zai abestiaren arabera zenbat alaba zituen arotzak? 2. Arotzak zuen alaba bat. Errepideko zein aldetatik gidatzen dute Ingalaterran? Ezkerretik. Ondo. Zenbata 80 ken 28? 72. Ai, 52 da. Ze abeslari dena zen Baionatik Bilbora kantua? Paso. Imanolena. Zenbat bizkaitar zeuden untza taldean? 2. Bat ere ez. Ze herrialdetan izan zen Krabelinen iraultza? Holanda. Portugalen, zein euskal lurraldetan dago Altxerriko kobazuloa? Lapurdin. Gipuzkoan dago zeren siglo dira. Inez eta Latz, gatxen eginda. Bai. Etorri, sailkatu, eta bigarren programan ikusko gara alkar. Bai. Zemouz, Inez eta Latz? Ondo. Elburua beteta. Gaur, salto iruko egitzetik 2 eman ditugu. Bai. Doago. Eta leku honien kokatutegia finaltxu bete do aurrera begira, baina momentu sailkatu eta upasuek. Bai, Joseba eta Izaro irugarrenez milu zen. Eta gaur, finalera iritsita, ondo ez da? Bai. Gogotxu. Greziatik gertuxiago ginen sokatira atarian, orain zesanik ez? Epa! Irabazitako... Hanka ja egazkinan dakau. Bai? Zemat behar da, jakin minez, Hori da, kontua. Zemat behar da, Aurrekontu egiten Greziako? nahi geha haindik. Pasako izeu. Ja. Hori da. Bai, ezemat, 2.000 euro? Bola gaizio, 2.000? Bai. Bai. Hortik? Inflazioa eta... Inflazioa besti, Pero irle eta juteko itxasotzea. Aldarrik kategoria aprobetsatu espazioa, ze irabazten duzuen, igual hanka bat daukazu egazkinan eta besterik ez. Gero beste hanka bat, gero eskua pizkanak gara joango gara. Zakoa irabazita, Greziara joan, buelta han ibili, gaur migilu zen jokoan! 19.000 eta €40 euro! Grezia gertu, Andoain, ze esanik ez? Aita larra mendik azalako lagunak hemen diraten! Andoain, garrak! Etxekoak! Gurekin bat egiteko prest. Txalo gu bakarrik, txalo esklusiba. Bai, txalo esklusiba aurkezliek gure ikuslei, gurekin bat egiteko momentua. Konexioa egingo dugu Euskal Herri dana, gurekin bat eginda momentu honetan. Joseba eta Izaro, nik galdetzen batzutien, aba taldien zemakide dauzen? Lau. Dancing Queen, ondo. Gero, jatorriz lau. Gero eskontzun die euren artean, dibortziatzen diez, bat badue, besti dator. 3, 2, 5. Ez da kasua, Hori galdetuko dizuet. Joseba Izaro, sorte hon, oso final polita da. Jatorrian 5 kidez osatutako musika taldeak dira. Denbora. Backstreet Boys, bai edo ez? Bai. Destiny's Child?
Blackpink. Take That. Spice Girls. All Saints. Sugar Babes. Boyzone. Supremes. One Direction. Girls Aloud. Egia estatu egingo dugu. Bostakatx, zuentzat. Oso ondo, ez jolas tierren. Asi. Spice Girls, Usted dago baietz. One Direction? One Direction fijo. Fijísimo. Vale. Te dugu la pixkat. Bai. Blackpink. Girls Aloud. Hoi da. Hobeto duz, ezer? Vale. Blackpink, uste, baietz. Eta. Spice Girls edo bost edo lozian. Vale, proba ingo dugula. Hoi da, a ver. Bostakatx? Es que bak ez dut boiz ez nago. Laua bost. Duda dakat. Venga, hasi banaka. Spice Girls, igual. Edo, lau edo bostian, hoi bakit. Bostean baia hemen. Vale. Backstreet Boys batzeo eta... Blackpink ez. Blackpink ez. Take That. Take That. Hola. Ai. Jar. Boyzone, igual hori bi edo igual, igual de repente, o... Vale, mauro uste dut, ya está. Hola, xuntzeko, bai. Joseba, Izaro. Urrezko galdera. Historiako 100 disko salduenen artean hauetako bi talde daude. Hauetako birenak historiako 100 disko salduenak dira denbora. Spice Girls, Spice Girls. Eta Backstreet Boys, igual. One Directionen beste nuke esango. Fan pila, O Blackpink. Ja, baina eski Spice Girls... Nik One Direction bia jarro. Erantzun? Bai. Bat. Erantzun? Spice Girls, bai. Backstreet. Izaro, Joseba, ze moduz? Bueno. Ikusiko dugu. Ideiaren bat bai, baina gero ikusi beharko. Oso argi ez. Justu bosta intzuzian eta hoia. One Direction gora eta bera, ibili zarete. Bai. Oso zale? Oso ez, baina zale, bai. Lagun badaka oso zalia dana. Bai. Bai. Bueno, albiste penagarria Bai. azken aldian, Dia. neuretako bat, bueno. Hil. One Direction, jatorriz, boskote, bai? Hala ziren bai, The X Factor saiora joan, eta ospetsu egin eta gerora sortu zen taldea. Boyzone. Boskote? Boskotea, tartean Ronan Keating, Ai, Ronan Keating ze guapu zan. talde irlandarra. Bueno, da. Spice Girls, Joseba zer. Lau minimo bakit badiala. Inortzuk. Ibe gana behin mal, Zehar, Nortzuk. Ie Gorriduna, Rubia, Kirolaria, Melbi, eta ez dakit beste bat zeon, o... Victoria? Victoria. Ah, bardun bost. Kaixo. Historia zen Posh. Ondo? Ginger, Sporty, Baby, Scary eta Posh. Oiek ez izenak. Denporaren makinan atzera egin, eta The Supremes. Oh, Atzera jo behar dugu. Ez, boskote moduan jarri dugu taldea zuzena da. bai, hemen ere kide ugari izan ziren, tartean esan dut. Tartean, Diana Ross. Stop in the name of love. Gehienez laukote bezala. Aritu ziren bai. Ba, irukote be oso ezaguna da, Supremes, irukote lanetan. Sugar Babes. Zizen polita, Zer, Joseba? Badakigu nortzuk? Ez, diren? hauek ez. Ez eskoremuan zuzena da? Aktibo jarraitzen duen taldea, Hirukotea izan da beti. Destiny's Child, nor dau talde horretan? Izenak ez dakiz, baina abesti desente, baki, baina ez dakit laudian, o bost, o... Baien nor da Destiny's Childeko kide, lider,
Beyoncé, eh? Ah, Beyoncé, ja. Boskote, zuzena da? Hortxe akatxak, laukotea, hirukote gisa ere aritu ziren, Blackpink, laukotea, All Saints, laukotea, eta hortik aurrera, Backstreet Boys. Ondo egon da zieran. Bai. Nick, Brian, Kevin, AG eta Howie, boskotea, hau ere, Take That Robbie taldean. Williams eta, bai. Bai, hori da, bostiren, eta Girls Around ere boskotea, bai. 250. Bai. Hanka bat. Behintzat. Hanka bat. Bai. Lau hanka ditugu, oraindik beste bider lau beharko genuke, baina hanka bat behintzat sartu dugu, hegazkinen, ederto. Historiako un disko salduenen artean, hauetako birenak daude, galdetu dugu. Diskoren bat badako zui hauenak, etxean? Etxean bai, One Directionenak. Bai da, bai. Backstreet Boys eta One Direction aukeratu ditugu. 1.000 euro jokoan, Joseba eta Izaro. Aurrera pausu ikaragarri izango litzateke. Bai. Gure planetan. Backstreet Boys, esate baterako, zuzena da, erantzuna? Bai, zerrendan dira. Millennium eta Backstreet's Back diskoak salduenen zerrendetan. 20 milioi aletik gora salduta, Tell me why. Aize. Pero letrak ez zeniten ikasi, izan dena. Bai, Joseba eta Izaro, txaluk eman guz. Everybody. Ia lortzen dugun. Zalantzak, One Direction eta zerekin? Eta Spice Girls. Eta Spice Girlsekin, hor zalantzak entzuten genituen. Bai. Joseba, Izaro. Zuzena da erantzuna, 1.000 euro jokoan. Spice Girls! Joseba, eta Izaro gara josoto, Lehenbiziko finala jokatu, 250 euro, Greziara bidean, animo, señortan! Etxeko esan, eskerrik asko, regotiarren, plazer bat itzulera. Aur!